Gidatuko duzun lehenengo una Lur, oso pozik nago. Aitu ondo. Nire aitxak nire erakutsi zidan zure aitonak. Eta adi, haren aitxak, zure birraitonak. Gizonen oiturak, bakizu familia oiturak mantendu behar dira. Venga, Vale. barrura. Bueno, importanteena, Lur, lasai joatea. Eharrak itxein du. Ostia, ama! Zeitez hemen! Nik akutsiko dizu, Lur. Zure etxan nervioso gartzen da beste norbaitek konduzitzen badu. Kaka ingo du praketan. Oi, gezurra da. Hoi egia da, Jose, hoi badakizu, zuk eta hoi badakit nik. Kakati bazea, hola en general bizitza hontan, utzi neko piloto. Ez dizu utziko. Usteko neko Ez dizu dala utziko. Usteko neko piloto! Ondo, Lur, ondo, hola, gozo, segunda, eta bain, tercera. Poliki, Lur, poliki. Eontzen xilik gizona, ikusten kakati bada. Hori ez da egia, naiz kakati bat. Aita, onartu beldurtut ez dela eta listo. Beldurtu ez, baina kurbak poliki hartu behar dira, Lur. Vale, bain, quinta. Kinta ez, Lur, kinta ez. Eskerrak etzela beldurtzen. Bitu, sartzaizu egiztonoi, konpleju bat, zuen ustezko gizontasuna zalantzan jartzeanen. Bai, nik beti hile motza dakatelako eta futbolen jolasten naizelako ze. Horratik naizan emakumea? Eske benetan, ketxorra da. Gauzo dek urduri jartzeate. Zu konzentratu errepidean, Lur, errepidean. Bitu, zugar, alkandura arroxa da makizu. Bueno, bai, zure amak erosi zidan, poliki. Bai, eta zu gantzitezu, gustatzen zaizulako izango, ezta? Ba, ondo ematen dizulako, Jose, a ber, milagrorik egiteik ez da, arpegi horrekin, baina ondo ematen dizu. Bueno, a ber, baina nire txikitoko lagunek parreintzidaten aurrekoan. Eske zure laguna seko motzak dira. Lur. Ama egia da, barrezeatik, arroxa dalako, eta urdina balitzez. Eta egun baten boltxo batekin agertuko balitze, elitzake hain gizona izango. Ze azalduko naiz, poltso batekin. Ta aita eski bakitez, ez zela eta azalduko, baina nahiko bat zen benetan zeatik ez. A ber, poltsuak inaitxa, favorez, Lur, favorez. Eske denak katalogatze zue. Zea, neskak izan behaute, finak, ire luzea izan. Anormala! Finekin. Ez aldek intermitentea ikusten, ez aldek ikusten! Ostia! Jolastu, eske, eta gero mutilak izan behaute indartxuk, beraien sentimentu gorde, futbolen jolastu, gogorrak, eske, zenek erabakitzen du mutila baldin bazea modu bateko izan behartzeala, eta neska baldin bazea beste modu batekoa. Ostras, ona? Zeinek esan dugu mutila bazara modu batekoa izan behar dozula, eta neska baldin bazara beste modu batekoa. Gizarteak, kulturak, ez dakit azkenean lotuta doaz, ez? Ja, egisa da. Ez azkenien, genero inposizio zinguratuta gaz. Osa, mutila bazara modu batekoa izan behar dozu, eta neska baldin bazara beste modu batekoa. Betxu, nire adidez futbola etxagustetan, ez ikustia ez jokatzi. Nire ez. Ja, baina zu neska izan da, ba, igual normala da. Ja, eske, zer da normala izatea? Ja. Ez normala gaina itzatarra da. Gizarte honek espektatiba bat jartzen ditu mutila baldin bazara, eta beste batzuk neska baldin bazara. Bai, eta okarrena da askotan espektatiba horiek inposizio bihurtzen direla. Bai. Eta horrek asko zailtzen du, bakoitzak bere izaera edo bere espresatzeko modua lasai garatu ahal izatea. Dudabarik. Ni adibidez, neska izan da, suposatzen da beti apain eta polit atera behar naizela kalera, ez? Eta okerrena da gaina nik nire buruari ere inposizio hori exigitzen dio dela. Jose gauza eharra izan behar dugu izena esnatu, eta ni daukadan bollo suizo horpegi honekin da txandal txar batekin kalea ateatzea lasai asko. Nik noizbait inoizen dut hori. Karo, mutilatzea lako. Igual, bai. Eske azkenean zer? Neska zarelako modu zehatz batekoa izan behar duzu. Fina, goxoa, apaina, por ahí, mierda bada. Osa, bakoitza izan da neska nahi duen modura. Eta bakoitza izan dela mutila nahi dauen moduan. Azkenean noiz esaten dago intersexualitatearen teoriziak. Ze? Intersexualitatearen teoria. Susgizuna, ze teoriko jarri zean. Pelikula baten izenburu ematezun. Ez ba hori, danok dauko bela ezaugarri maskulino eta femeninoa, baina proportzio desberdinetan. Eta horrek egiten gaituela desberdin eta eraberien antzeko. Danok sexuatzen gara maskulino eta femeninoan, mutil eta neska danok. Ja. Nik adibidez ez dakit ezaugarri maskulino edo femenino gehiago ditudan. Osea, jendean aurrean eruktuak altu botatzea maskulinoa da, adibidez. Hoi da txarri izetia. Ez que batzutan ezin eta guantaz. Ja, bai, badakit aitzi, badakit, bai. Guatzezea, restaurante mexikano harta junginenean. Kamareroarek zure aurpegixia ez da beralakoen ahaztuko. Ostera, bai, eske pikantea kristo naizeak Bai, badakit.
Hala ere, ze gauza eharra, mutil bakoitza eta neska bakoitza ezberdin izatea. Bere ezaugarri maskulino eta femenino propioekin, ez? Eske sexuazioak aniztasuna dakar. Bai? Desberdin izateak, horrek egiten gaitu erakargarri. Hoi ba. Porque no hay nadie como tú, no hay nadie como tú, mi amor, no hay nadie como tú, no hay nadie como tú, mi amor. Eske bestela ze asperdura. Imaginatzen danok berdinak izango bagina. Kita. Gora, sexu aniztasuna. Gora! Bera, nahi adibidez gehiago gustatzen zaizkit mutil goxoak eta sentiberak dianak. Betu ni adibidez. Eske zuken ezingo nuke. Ja, nik zurekin ez da. Zukin ez. Qué raro. Favorez. Hostia. Sexu aniztasuna. Intersexualitatearen teoriak dio, denok sexuatzen garela maskulinoan eta femeninoan. Sexuazioak aniztasuna dakar. Desberdinak izateak egiten gaitu erakargarri. Genero inposizioek zaildu egiten dute norberak bere izaera eta adierazteko modua garatu ahal izatea. Neska bakoitza neska da bere erara, eta mutil bakoitza mutila da bere erara. Importanteena, lasai joatea. Eharrak itxera! Susto. Vale.